Epaitegietara joarazi gaituzte beraiek hartzen dituzten erabaki guztien aurrean gure eskubideak defendatu ahal izateko. Honek lortu duena da guztia mantsoagotzea gelditzea. Beraz, kilikolo dago Euskadiko segurtasun publikoa. Ertzainon eta udaltzainen ardura den lana. Lan hau ez da behar duen bezain eraginkorra. Egoera larria da eta lehen esan dugun bezala kezkatzen gaituen gauza bat da. Beraz, erabaki bat hartu dugu Erne eta Esan sindikatuok. Amaitutzat ematen dugu itxarote denbora. Ez dugu borondate onik ikusten gobernu honen aldetik egoera honik konponbide bat topatu eta hobetzeko. Ez dugu ikusten, inondik inora. Egoera hau irauli behar dugu. Larria litzateke eta burugabea egoera hau bere horretan ustea. Eragin negatiboa baitu hiritar eta ertzainengan. Hiritarren be bai. Kalera aterako ditugu gure aldarrikapenak. Erne eta Esan. Berriro ekingo diogu eguneroko mobilizazioei bizi dugun egoera larri hau salatuz. Bai orden publikoari dagozkien arazoak azalduz. Bai ertzainen lan arazoak aldarrikatuz. Ezin dugu onartu ertzaintzaren baitan bizi den kaos hau guztia. Ezin dugu onartu egoera hau Euskal Poliziaren nortasun aldagaitz bilakatu dadin ez ertzaintzan ez udaltzaingoetan. Erne eta Esanek ertzainen gehiengoa ordezkatzen dugu, 70%. Hau horrela dela eta gure ardura da konponbideak bilatzea. Bai negoziazioaren bidez, bai kalen eta ertzainetxeetan presioa eginez. Ertzaintzak erakunde bezala berreskuratu behar du hiritarren gehiengoak duten balorazioa. Balorazio hoberena duen erakundea alegia. Besterik gabe, ez dakit gero nahi baduzue, galderaren bat egin.